Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak, beste egun batez Ur eta Lur saionetara gaurko lehenbiziko atalean Donamarira joanen gara eta bertan sagasti batean Maialen Zelaiak, Zelaia sagardotegiko alabetako batek, kontatuko digu nondik nora hartu zuten parte proiektu horretan, sagardotegia Hernani dute Gipuzkoan eta bueno, sagasti kozkorra ere hor Nafarro aldean, Donamari Donaztebe aldean eta berak kontatuko dizkigu zenbait gauza horren inguruan, ondotik pixka bat sagarrondoen munduarekin jarraituaz, Labaienera joanen gara eta bertan Juan Gamiok, Zubialde Patxaka proiektutako sortzaileak kontatuko digu nola aurre ikusten duen aurtengo neguko denboraldia eta azkenik saioari amaiera emateko Intiaren atala izanen dugu eta bertan Noelia Teietxeak, laborantza zainketan aritzen den Intiako teknikariak, izurriteak eta zein den beraien lana ere kontatuko digu. Esan bezala, oraingo honetan Donamariako sagasti batean gaude, nirekin Maialen Zelaia dut, bera Zelaia sagardotegikoa eta bera ere, Zelaia sagardotegia bazkide dugu proiektu honetan, pasadan saioan ere aipatu genuenez, pixka bat Lander sagaseta, Zapien sagardotegia eta Zelaia sagardotegien artean aurrera eramaten ari dire sagasti hau, eta badakigu, Maialen, sagardo egiteko ezinbestekoa da sagarra izatea, eta hortaz ez hasi zineten zuk ere proiektu honetan, ez? Bai, hori da, gu somatu genuen, orain dela urte batzuk somatzen zen, nola sagar, bertako sagar falta genuen, han sagardotegi inguretan eta bueno, hau izan zen guretzako proiektu sakon bat, luzera begira, sagar hori gure materia prima edukitzeko. Bai, proiektuan batipat hasieran zuen aitia sartu zenez, aitia jubilatua eta hiru aizpa geratu zarete, hiru emakume indartsu, ohotsu, eta bueno, gure kulturen alde lanen zaudetenak, ez? Bai, hori da, aita orain dela lau bost bat urte jubilatu zen ja, eta bueno, beti atzetikan jarretze du pixkat, baina bueno, begirale bezala bakarra. Bai. Eta orain hiru aizpakea dena eramaten nahi gehana, sagardotegia. Bai. Zelaian, Gipuzkoan hor Hernanin dugu, sagardotegia, Zelaia berez, aspaldi, betiko baserri izanen zen, ez? Familiko baserria edo? Bai, hori da, berez, Zelaia izena da baserriko izena zen. Gure birraitonak etorri zianen Iria Zabaldikan, Goierritikan Hernani aldera, baserria hartu zuten, da baserria berez Zelaia zen, eta garai hortan inguruan zeuden sagastiekin eta sagardoa egiten hasi zianean, sagardoari Zelaia deitzen zioten, baserriaren izena jarri zioten, ezta? Da hortikan dator, gero gure aitonaia pixka sagardo geixio eta sagardotegia moldatzen hasi zanean, Zelaia sagardoa eta horrela jarraitzen dugu. Bai, Gipuzkoan ere, sagardotegirako ohitura handia da, sagardotegi asko badire, baina sagarra behar da sagardo egiteko eta bai. Gipuzkoa geografikoki eta badakigu industriare asko dela, lursaiak ez direla unitz, hor detortzen da arazo, ez pixka bat, zuek badituzu zuen bezerok egia esan, ez, bai. Nekazariak sagaste dituztenak eta zuri sagarra saltzen dizuenak, ez? Hori da, bai, gukan ja baditugu urte askotako harremanekin, baditugu gure hornitzaileak eta han inguruan beraien baserria dazkate eta beraien soroak, baino egia da han Gipuzkoan zuk esan duzun bezala oso inguruan oso zaila dela olako lur sorta edo lursaila handi bat lortzea eta gainez mekanizatzea posible izatekoa, oraindik ere zailagoa da, zean malda edo malkarra handia dazkau eta hori garai baten bai jartze zian sagastiak basoan eta baino gero claro biltzeko garaian gaur egun gorako zailagoa da. Bai. Eta pixkat horreatikan hasi ginean han inguruan, behiratzen ea lursail interesanten bat, eta autopatu genuen Landerrekin batera, eta bai. Ona etorri ginen. Bai, egia esan, beti esaten dugu ez, sektoria, nekaritzaritza beltzantza, zahartzen ari dela, gazte gutxi sartzen dela, ez da txarrez horrelako proiektu batez, badakigu hemen eskualde hauetan, da bat ipat bastan aldera begira, lursail zabalak izaten direla, eta jendea lursail zabala dituenak, eta nekazaritzari heldu nahi dionak, beste ate bat da, ez?
lantzeko. Ba, bai, bueno, deno dakigu gaurko egunean heldutasuna edo gazte jendia hontan jarretu nahi duna gaukitzea oso zaila dela, hoi bai. Argi dago. Baina nik uste olako proiektu, ja, tamaina bateko proiektu batekin interesante bihurtu behar duela, edo bihurtu beharko lukeela jende gaztearentzako, ez da? Ze hau bizitza modu bada, azken finean, urte osoan dago lan hemen, ba, bai, kimaketak egiten, edo ba, bueno, formazioa egiten, hemen bueno, landerrek badaki, eta sagarrarekin soilik ez badare, ba, beste frutarekin konpensatuta, eta posible dela nekazaritzaz, edo bueno, hemen sagastiarekin bizitzea ba, posibilitate bat dela. Eta interesante da, ba, horrelako produkzioekin ja posible da. Bai. Sagaste horretan gaude, Dona Mariako aldean, Sagasteren behitxean zonora Donestebe aldea da, bai. Eta zu gehiago asizaretea sagardo egiten, ez? Pixko bat jal lan derrekin eta zapeaingoekin koordinatzen zarete, eta pixko bat, ezagit, barietateka egiten duzuela hasiera batean, ez? Bai, proiektu hau horrela egintzen, eta hori da guretzako interesantena, ze daude lehenengo fasean adibidez, hor behien dagoen Larrazabal bat, Donestebekoa, egintzen variedadeka, lursortak bezala, ezta? Ba, lau fila, variedade batenak, beste lau, claro, filak oso luzia dira eta heldutasun handia dakate. Ordun, bueno, gero hori guretzako interesgarria da, ze heldutasuna bere garaiean, ba, posible dugu batu sagarrak bere garai honenean daudenean. Ordun, bekoaldean adibidez iraila hasieran hasi ginen, ba, varietate batzukin, gezaminakin. Ba, irailan hasieran justo varietate hori zego hartzeko moduan. Ba, hori biltzen da eta oso erresa da, ze bueno, ba, zona bat hartze da eta esate da, bale, hemen daude gezamina daude, hemen eta hemen, ba, hoiek biltzen dira eta gero zein da aurrengo varietatea pres dagoena, ba, urte bitxiki. Bueno, ba, urte bitxikikin hastegea. Eta horrela gutxinaka jutegea zonalde sagasti guztia biltzen, eta sagardotegirako hori da primerakoa. Bai. Gero zu egiten duzu zuen asketa magikoak eta sekretuak. Bai, baina horretarako oso garrantzitsua da, ba, hemendikan sagastitikan jakitea bakoitza ze heldutasun momentutan bildu behar den eta nola iristen zaigun sagardotegira. Bai. Hori da, gakoa hor dago. Bai, hori da, zelaia sagardotegia zuek ere euskal sagardoa jatorri deituran, bai. Sartuak zaudete, eta euskal sagardoa, bere izenak dio euskal sagardoa, eta gugo den paraje hau euskalduna guztiz da Euskal Herrikoa, eta noizko ez beti zuek ere hor zaudete borrokan, aber noiz lortzen denez, Nafarroko sagastiotako sagarra ere deituran sartzea, ez? Gu, bueno, nahiko genuke, beste gauzarik ez dugu nahi, baino urteak dara matzagu, bueno, azkenean zeozer politikoa da, eta urteak dara matzagu izketan, ea posible izango litzaken inguru hau, ba, bueno, euskal sagardoaren barruan edukitzea. Ze ingurua, bueno, dena kultura, hezkuntza, hizkuntza, dana da berdina, baino bueno, ba, gure arrazoitik kanpo dauden beste asunto batean, ba, ez da posible, baino bai, nahiko genuke noski. Ze sagar variedadeak bertakoa dira. Eta dena berdina da, baina badakizu hor marra badago. Bai, bueno, pixka bukatzen joateko, baina lehen bueno, COVID-19 zoritxarrez iritsi zen gurean ere, sagardotegitere baita ere, eta bueno, golpelatza jasan duzuena, eta zaitu momentuen behar badagoan ja itxaropen batekin ja behitzen duzu aurrera. Bai, luze junda. Ze hasiera baten, lehen urteko 2020ko martxoan, hola bapatian etorri zitzaigun zehozer izan zen, inorrek espero ez genuna, eta egun batetik bestera, ba, ez jakintasun hori, ez da? Zenbat iraungo zuen, eta claro, zenbat iraungo zuen hasiera baten zen, ez bi hilabete, hiru, lau, eta bueno, bi urtera junda. Baina, bueno, aste honetan ja esan dute amaitu dela dena, eta egia den, da, hurrengo urtera begira, ea normaltasun batekin asterik badakagun, guk uste du baietz. Bai. Eta horrek ere, ba, bueno, konsumoa pixkat berpizten duen, eta normalazten gerantea. Bai, denon. Denun ilusioa da, ez, sagardotegi denboraldean txotxa egitera, kuperera joatea, eta hor dago xarma guztia, ez, badakigu edateko eta jateko abestela ere ona dela, baina, bueno, saltxa hori, eta, bueno, ostatutan barra note maldin badaia, ba, zertaz ez kupel ondoan, ez? Hori espero dugu, ja, barretan egon badieteke, ba, kupeletara jutea ere posible izatea. Bueno,
Hala izan daia. Ilusio horrekin gaude. Ba, eta bueno, baialen ba, zuek ere ba, segi, fuerte, zahardotegian zelaian. Bai, eskarrik asko. Hiru aizpak horra izatelanean. Eta bueno, mendikane animatu ez, nekazari desberdinei eta gazteadenari eta kanpoan etorkizun bat ez duenari, ba, hau baino lanbide sano horik baute, eta bueno, utzi lurrari, eta zuek ere ba, segi uneroko martxan, eskerrik asko. Bale, mila esker zuei. Labaienen gaude oraingoan eta gurekin Juan Gamio dugu, badakizue berak Zubialde Patxakak proiektua martxan jarri zuela, eta bueno, beti ere sagarrandoekin jarraitzen dugu oraingoan, baino dakizuen bezala ba, Patxakak azkenean sagarrandoaren bertako patroia da, eta Juan, ba, hementxe gaude, ja poliki-poliki neguari begira, bai. Eta bueno, negua iristeko eta pixka bat frutarbolak saltzeko, ba, aurretik urte osoan zehar balan hauriz da ina, ez? Bai, hoxen da, guain egu heldu da, landak eta garaia, bino, landatzeko landarain bat da. Eta orduan, udan, matxoan, eta, bueno, pues, aziak ere egin togi dena urte guziko lana, pues, orain, bi hiru hilabetez saldu eta landatu behar da. Bai, ez dakit aurten ja zenbarrengo denboraldia duzun, o zenbarrengaldeko negua? Bai, aurten du ja laugarren denboraldia ofizialki ja bai. Ontara dedikatzen bai. Bai, lau denboraldi hauetan, lehenbiziko hasiera guztia dire berriak, ez dakigu nuaren entzuko duen jendeak, ze eskaera izanen diren. Ordutik onat asko aldatu da. Bai, osea, aldatu da gabetek egunera. Kontu da, pues bueno, ni hasi nitzel egin proiektu hontan, jendik lehenako jendeek helduak edo bazakiten, lehen hola sortzen zela landaria, baina gazki unean, ja, nik sortzen duten landare honen kultura ja, erran dezagun, ja, galdua zagon. Jendik gaztik eta ez zuten izautzen. Orduan, bueno, nik lan handi egin dut egia dan, pixko zabaltzen, jendik esplikatzen, diferentzik, erakusten, tori, eta jendik oain ikusten du, pues, ostras, diferentzia daudela ez, eta orduan, pues, karo, oain, pues, jendik ikusten jo, pues, landare klonala gauzko unean sortzen dena, eta bi motak badirela. Hor duan, bueno, klonala ere ongi dago, jakinta zehiatzen duzun, bino, hau ere ongi dago betiko landare bada eta beste abantela batzuk baitu honek. Bai, barietate aldetikan, ezakit, zer, iritsi da laugarren denboraldia, batipat jaurain lan induzu, eskaeran arabera pixka bat, ez? Bai, aurtengoan egia lan ja duten landare guztia ja egin dute eskaerak. Ja pes, nire kupua ja eskaerekin bete nun, eta aurtengo landare, aurtengo neuko duten landarea ja den eskaerekin egin dut. Eta eguneko igual berrogeita hamar zanen dut sagardotako, txestatua, eta beste guztia maitako. Maitako, pues, gehiena egon sagardo egiteken. Bai. Bai, bai. Sagardorako sagastiara, edo sagarrondoa gero zer da pixo, ze barietate eskatzen dute, edo patroia finkoa da danantza berdina? Bueno, barietatei maso menos goti beti denak berdintzuk ibiltzen dute. Sagaldo zale bakotxak, gero bakotxak segun ze klase do moto guin nahi duen, barietate bat gehiago gutxi osatzen dio. Bino, sagaldo zalen dako gehien ikusteko duena da, asko bilatzen dutena da, oina. Pues, gu bezala, pues, igual, leku malkatzutan daude, edo leku ezetan, eta pues, bueno, landare, bilatzen dute landare patroi honekin. Bai. Bai. Eta gero, bueno, beraiek pixka gero norberak ere txertatzen aldu ere, nahi duen barietatea, ez? Bai, hori da, gero beste aldetik saltzen dut asko ere bai, pues norberak txertatu gabea txertatzeko itxin, berak nahi txun klasekin. Bai, prest dire orduan esaten aldugu poliki-poliki ja Patxakak atzekaldean, ja gero negurako, pixka bat, noiz hasten zara, ja, guraldiak agintzen du pixka bat, ja, hasten duelik anozten edo noiz? Bueno, generalini abendun erdi aldera hori ja asitzen izatetzen. Betire ikusi bat da, pues, azaro eta urria nola doien, pues, ama osegunen difentzi izaten da, ostu lehenago gotatzen du, ez minio, generalini abendu erdi aldera ja garaia ona ja, bete-betia, bai. Landaketa iteko, bai. Bai. Hemen landareak hemen ditugu, Labaiene, eta, bueno, erosdunak, bazter guztietakoak izaten aldire, batzutan klima aldaketa pixka bat izaten alda, baina garrantzia ematen duzu batipat orientazioari ere, ez? Bai, osea, nik gehin bat orientazioa azkenean hazi bat nik ere iten dutenean, zainak ja botatzen zu automatikoki berak haizean ondik handoen, dori, orduan nik saltzen duten lehenan landarea, adibidez, ja, ze modutan sortu den, ja, orientazio berberan landatzeko dire detaile txikik, bino, detaile txiki hori denak gehitzen baldin bat jogun, pues, arazo gutxi osan ditugu. Bai.
lehenbiziko negu hartatik, lehenbiziko demoraldi hartatik, ja landatu ziren patxakak, ba, ja lau urte pasa dire, eta asko ja, bueno, ja beste itxura, beste gorpuz bat dute, eta jendeak eskartzen du, ez ikusten du, jo, ze konten nagoen ez, bai. Patxak hartatik zer dudan orain. Bai, jende askok du kontzeptu bezala igual hoie pixko berandu gozitzen direla, minio, ni batxut klient asko, osea, ja, bigarren urteleko ja, beste landaretan eta bezala ematen. Eta gehien bat asko nabaritzen dute, pues, oh, ja, leku lehor horietan eta sori aldi horietan eta kriston diferentzia landare batetik bestera. Eta karo, pues, aize leku horietan eta bai, ezin da konparatu. Bai, beti ere, bueno, azkenean hemengo patxaka dugu, baina edozein lekutan gero landatzen aldena, eta eskarak ez dire bakarrik Euskal Herritik zuk esan duzu bezala, ez kanpotik ere badire. Bai, kanpotik ere asko, bai, horiek paketeri bidez bidaltzen dut, internetez saltzen dut, hori, minio, kanpotik ere gero eta gehiago, bai. Bai. Alde guztietatik, bai. Bai, esan duzu lehen ez, gautik egunera bezala aldatu dela pixko bat dana, dan ere, bai. Prozesuan ere, zuk patxaka lortzeko sistema, badakigu, oinarria azitik ateratzen dela, baina zenbait lana behar bada beste modu batera egin dituzu, orain, ja. Bueno, hori da azkenean gauzu zi bezala, modu batean hasitzen zera eta lani nahi zerela lanak berak erausten dizu, pues, ostaz, beste sistema, beste modu batera egin, beti ere oinarri berak dituzu, minio, modu batera edo bestera lanak erakusten dizu, aixago nolo egin, edo hori, azkenean, bai, karo, nik hasi nintzenetik gano baina arte, pues, landarea ja, pues, erratko modun, terrenu ongi dominatzen dut, orduan, egozein maingu egiten dula, pues, ja badakit nondik enaztu buelta. Utson bat egiten balin bada, pues, badakit. Hori dira ikasten zuzen gauz detaile horiek, ez? Bai, sagardotegiak badakigu, bazkenean sagar beharra handia izaten dutela, sagardo asko daten da, eta horretareko sagar handuak behar dire, ez? Ez dakit, hemen Nafarro mailan badire zonaldeak ere lursail zabalagoa dituztela, lursail asko, baina ziendu balken dua dutenak eta irten bide bat ematen zaionak, bai. Ez da etorkizun txarra, ez? Azkenean badaki Euskal Herri mailan sagarrondoa ba, ongi eramaten duen fultarbola dela, eta bueno, hor bada bestate bat, ez? Bai, azkenean lurra eman korra da, eta lurrari probetxu asko ketzen aldizu, adun, batzuk animaliekin, beste batzuk barazkiekin, beste batzuk sagarrondoa bera, kombinatzen alduzu animaliekin, edo odotzin gauzekin azpian ebileto, adun, nin eretzat, personalki, adun, aukera ona da. Alde batetik du, nahi bauzun, ostara dedikatu, pixko bat ja zure kalkulok egin batzuzu, eta ja bestetik mistu egiten alduzu, nahasketa bat, bai. Osea, ez dizutela leku bat traba egiten edozein eskinetan landatu eta sagar eman egiten dizu, ez du lan egiten. Bai. Eta hor bi ikuspegi sartzen dire, ez bat patroi klonalak direnak, eta beste ikuspegi bat, ba, patxakak, ez, hor norberak erakitzen du, baina gutxienez garbi jakinda bakoitza zer nolakoa dira. Bai, hori da, osea, patxaka da, leheno beti dani sortu den arbola, hor dut, landatu, kopa forman utzi, nahiko leku eman, eta horiek errakiten dire. Oain, bizkorrago dire gaitzen dako, fruta guztu goi dut atxute, bueno, bentak asko atxute. Oain, iten dira pixkoa eta ondixigu, bak, klonalak, pes, nahi bali mauzun mekanizatu, eta dena postetan, eta pixko bat, jartzen bali mazun, ongi dago. Nio, beti ere klonala jartzen bali mazun, gainan egon baduzu. Ez da, patxakakin bezala landatu, eta, bueno, utzi eta klonalakin bere zaintza behar du. Bai. Bo, songi, Juan, ba, ikusten dugu, bueno, barneratu duzu dana, egiten duzu lana gustoko duzu, eta hori sumatzen da azkenean, ez, bizitzen duzulakoz. Ba, bueno, zuri ere eskerrak eman azalpen hauek emategatik, eta ez bakarrik azalpen hauek izi, bueno, gure gatik, gure kulturen gatik, gure sagarrondoen gatik, egiten duzun lana guztiaren gatik, eta, bueno, ba, ongi segi, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuheri. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Intiaren atalean gaude eta gurekin Noelia Tellechea dugu, bera aurpegi berri bat guretzat, nekazal ingenieria dugu Noelia, eta bera ba, laborantzen zaintzan edo erderaz protección de cultivos deitzen den alorrean lan egiten du, eta alaxe da ez, gu askotan zentratzen gara abeltzantzan, hazienda animaliak, baino badakigu laborari asko dagoela eta laborantza zaindu behar dela. Horren ez dakit pixka bat, Noelia zentratzeko pixka bat, zuek Intiaren barruan, alor desberdinak dituzue, laborantzen zaintzan zaudezu, eta zer da batipat egiten duzuena.
Bai, pues a ber, gu, bueno, nik experimentazioan lan egiten dut, laborantzen zaintzan, esan duzun moduan, eta bueno, hor egiten duguna da, gehien bat, pues entxeguak. Ikusten dugu nekazariek ze arazo dituzten, aholkulariek, oza, enpresan ditugun aholkulariek ere komentatzen digute, pues aurten, ibili gara oso gaizki kontrolatzeko ez dakizer, orduan, pues urrengo urterako planteatzen ditugu ensaioak. Orduan, pues a ber, bilatzen ditugu ze produktu berri dauden edo ze teknika berri dauden edo igual batzutan ere beste herrialde batzuetan ze erabiltzen ari den eta orduan pues entsaioak planteatzen ditugu eta ondorioak ateratzen ditugu. Bai, hori da. Askotan, bueno, nekazari eta abeltzainak badakigu, ba faktorea askoren kontra borrokatzen dute kalitatezko ekoizpen bat egiteko, ez? Ez bakarrik da klima, baizik eta izurriteak ere. Horren aurrean borroka hori egiteko, ba, ikuspegi desberdina daude, batzuk edo askok ba, ekologiko alorretik lan egiten dute, ez dute nahi nungo tratamentu kimikorik eman, beste batzuk esaten dute, ba, bueno, una por una nahiago dut borroka irabazi eta kimikoak sartzen dituzte, ez da egiten intiatik ikusten duzu ere pixua gaur ongo realitatea zein den, ez? Bai. Denetarik dago, a ber, bueno, gertatzen dena da, arazo nagusia orain da, pues, a ber, Europako araudiak aldatzen joan direla, eta, bueno, gero eta produktu gutxiago daude, produktu kimiko gutxiago daude, pues osasunentzako edo ingurumerantzako kaltegarriagoak dienak desagertzen joan dira. Orduan, gelditzen dira aukera oso gutxi nekazarientzat, eta hori arazo handia da. Gero ere, pues merkatuak ere beste gauza batzuk eskatzen ditu, ez? Bez produktu jasangarriagoak eta bar. Orduan, pues bai tendentzia aldatzen joan da eta beste teknika batzuk pues erabiltzen ditugu ere, bai, ez bakarrik produktu fitosanitarioak, bueno, produktu fitosanitarioen barruan ere badaude beste produktu batzuk, pues errespetu osoagoak eta horiek ere pues sustatzen ditugu. Bai, izurrite aldetik handa, izurrite berriak ateratzen joaten dira, ez dira beti betikoak edo resistentegoak, baizik eta gauza berriak sortzen direz hori txarrez. Bai, hori da. Pues badago, pues beti daude, bueno, Nafarroan badugu dibertsitate handia, baditugu laborantza pilo bat eta izurrite eta gaitz pila bat ere, bai. Orduan, pues hori, pues bilatu behar ditugu irtenbideak, ez? Bai. Esan duzun moduan badaude izurrite berriak, pues ez bakarrik, osea, komentatzen da asko, pues klima aldaketa, baina ez da bakarrik klima aldaketa bai, baina globalizazioa ere bai, ez? Mugitzen gara pilo bat, orduan urrutitik iristen zaizkigu izurrite berri pilo bat. Orduan hoiekin ere pues moldatu behar gara eta bueno, teknika berriak eta irtenbide berriak bilatu behar ditugu. Bai, Nafarroa zuk esan bezala diversitate handia dugu, ez da berdin laborantza edo nekazaritza lantzea herriberaldean edo hemen bezala Nafarroko iparraldean, ez? Hori da. Behar bada Nafarroko iparralde ez dakit, ba, ezaugarri gehiago betetzen ditu izurriteak atatzeko edo ez du zertaz? Ez, bueno, leku guztietan arazoak daude. Gertatzen dena da, igual, herriberan pues, laborantza gehiago daudela, ez? Pues, barazki pilo bat, orduan lantzen da gehiago herriberan, baina, bueno, hemen ere, pues, sagarrondoak, praderak, forrajeak, badago, pues, badaude arazoak pues, leku guztietan. Bai, zuek Iruinen edo duzu zuen gunea, zuen bulegoa, Intiaren egoitza, eta hor pixko bat hortikan egiten duzu, bueno, pixko nexo edo pixko bat Nafarroko beste leku edo nekazari desberdinekin egon, ez? Garrantzitsua da azkenean, ez? Ekoizten duenarekin egotea, solastea eta ikustea zein den beraien realitatea, ez? Hori da. Baditugu, bueno, esperimentazioa egiteko baditugu lursaire esperimentalak. Baditugu hainbat finka, baditugu bi finka Sartagudan eta Kadreitan, bertan gehien bat pues, barazkiekin lan egiten da, gero badago bat Ilundainen, hor Iruñerrian, eta hor pues, lan egiten da gehien bat zerealekin, eta hemen ere Donezteben badugu bat, eta pues, hor pues, denetarik pixka bat baditugu sagarrondoak, egiten da esperimentazioa barazkiekin ere bai, forrajekin ere bai, orduan, pues, bai, eta gero badugu aholkularitza zerbitzua, eta bai, aholkulariak mugitzen dira pilo bat pues, Nafarroan, eta bai, pues, esan duzu moduan pues, nekazariekin egotera, haien egoera ezagutzea eta pues, laguntzera. Bai. Urtea ez dakit nola antolatzen duzue, pixua markatzen dituzue helburu batzuk edo proiektu batzuk eta emaitza batzuk ateratzea edo pixka bat
denborak edo egunerokoak erakusten du zelana egin edo nondi joan? Pues bai, gutxi gora bera, oain planteatzen ari gara urrengo urtea, ez? Baina, pues, adibidez, pues, joaten gara ikusten zeintzuk diren arazoak, pues, adibidez, iaz izan genituen arazo pila bat barekin zerealetan. Orduan, oain da momentua, hasi gara oain zerealekin, eta orduan planteatu guen txegu bat aurten, pues, bareak kontrolatzeko pues, hainbat teknikekin, eta orduan joaten gara pues, pixkanaka ikusten eta antolatzen, baina hori gutxi gora bera guain planteatzen dugu urrengo urtean ze egingo dugun eta gero pues, ateratzen dira, joaten dira ateratzen gauzak. Bai, nekazari bateri izurrite handi bat sartzen zaiolikan bere uztan edo uztak kaltetzen duelikan, ez da egite seguruak ere hor parte hartzen duten, posible da seguruaren bidez kalte ordaina jaso. Bai, haiek badituzte haien seguruak, bakoitzak bereak, eta bai, holako gauzak gertatzen direnean, pues badute aukera hori eta eskertzen da, ze klaro, pues hori, zerbait gertatzen bada, pues badute pues, apoio hori, ez? Bai, azken urte hauetan ja urte batzuk badamazkizu intian, ikusten duzue, zuek lan egiten duzue, saiatzen zarete, baina emaitzak lortzen direla, emaitzak esanguratsua direla eta azkenean ikusten dela ba izurrite aurrei ba aurre egiten dizuela. Hori da, bueno, saiatzen gara eta gero garrantzitsua da pues pues sortzen dugun ezagutza eta jakintza pues nekazariei transmititzea eta horretan pues garrantzi handia du aholkulariek egiten duten lana. Bai, hori da, ez askotan lana handia egiten da, zuen kasuan bezala, eta jendea ez baduzu azaltzen edo jendea ez bada enteratzen, ba ematen du atzetikan ez dela lan egiten, ez bai. Ba, oso ongi, Noelia, gaur sarreratxo bat egin dugu zurekin, eta aurrera gore, ba, sortzen direlikan gai berriak edo zozer aipatzeko, ba, aipatuko dugu. Vale. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara, ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.